hainbeste sorginen artean, aterpetxean oraindik ere badaukagu gauzatxo bat argitu gabe geratu dena. Eta benetan gainera, kontu kuriosoa, Guterrek koltsoien artean gauza bat topatu dute eta ez dakigun horrena den. ¡Coño, el condón bat! Hori! Neri lehen dabiziko gauza etorriztea dela burura izan zen txurru. Julenina! Ez, nun egon da. Amen. Nire hoia hau da. Julenina! Ez. Churru, mereke bereme, da. Izalapea! Izalapea, txurru! Baina hau da oso txikisa. Sí, baina hori dela bi urte kadukatu pasora, edo urte bat. Ai, kadukauta. 2000, urriko 2013 urtean kadukauta. Premium condoms, me enamoras. Nik pentsatu nuen Julenena zen, zeren egun bat baino harinago karteran uste dut ikusi erakutsi zuela bat, orduan nik pentsa nuen berarenena zela. Hori nondik atera da? Julenen maletaren alboan egon da. Ipotxi, Julen! Aterako da nora. Nikoi bakarrik esaten. Egongaz, gelan, dana txukuntzen, dana atontzen, baina sorpresa eta aurkitu dugu. bai. Zoze faltan deko zue? Julen? Naomi, Olatz, Edo Julen. maitez porque oin etorri da, Irantzu Agian bai. ala Julen. Ez, nik aurkiten dute. Igual, ez da kontuatu. Zertzan. Tangan bat edo? Ez. Baina! Akoko nautan egon, A ver, Oberena da. baina hoberena kadukauta hauala. Oin da urte. Kondoik kadukatu gitzea tipo horrek aspaldi ez du inin beharreko, o bizkat motza da, o ez da egit. Kondoia bi urtetan kadukatuta azaltzea, tio, ez dut ulertzen. Nik ez dakit, tio, gaur egungo gazte hau. Seguro, egin dugu berba, Olatzena ez da seguro. Irantzuna ez, porque... Baina, aurkitu duguna, aurkitu dugu seguro. literen azpian, eta Julen da Naomi literen azpian. Baina baki Zure maleta ikusin dugu. neska dakola, eta orduan kadukauta baldin badau, hombre, pues, ez dugu uste, no? Ez que kondoik kadukatu bat, ze kutria ez? Nik uste, ez dago ese bezesa, baina nik uste kondoia Naomi nadala. Jendia esaten neria zela, ja, falta zitzaiten naia, hemen, joder. Gaina kadukau. Hostia, de puta madre. Osea, que asko ez dago ligaten, orduan, hori esan nahi dago, asko ez dago ligaten. Gaur gauean deskubritu behar ditugu bi gauza, batetik. Nork eraman zuen kondoi bat aterpetxera, eta bestetik nor daukan patrikan kadukatutako kondoi bat. Gadget inspektorearen tankeran ibili zen txurru. Zure eskemen, zure ideien arabera... Olatzek akaso tangaren bat utziko zuen zu galetu duzulako. Beste meta batzu erabiltzen ditulako, orduan Olatze ez. Gero, Maite bez, porque justo hor egunean etorri zen, osea, que maletak da... Maite ere libre orduan. Bai, eta eratzen zen, Julen, edo Irantzu, porque Irantzu ez, porque justo sakane maletia eta literan irazpian bestaldian, osea, que ez. Irantzuk boleto gutxi. Bi geratzen zian. Bueno, Julen eta Naomi. Julen eta Naomi. Eta Nik ez du, nik beste literan Baina txurruketan oia beste puntan Claro, beste puntak hau. Hauek guztiak libre daude? Porque gure gelan zan. Topo genuen gure gelan. Hau zero, nik uste dut jarri. Zenbat denbora kadukatuta kondoiak, Aitor? Urte bat. Ez urte bat. 2008ko urritik kadukauta. Urte bat. Eta nola dakizu? Jartzen zura, buruz. Joder, jarriteula. Julenek neskalaguna omen dauka, eta Hombre. honena ez zena izango dute. Bestela Pasatako Julen. kondoia. Zure kalkuloen arabera ondorioa bat eta bakarra da. A ber, zetako emango nik ondoi bat etzea, txurru. Zeingo dizut marraztu edo... Ez dakizu pentsatu. Pues ez dakit, nik kalkula egin nitxun, da azkenean, zeu zinan geratzen zan. Pues ez.
Hau, aklaratu behar dago, Nik asunto uste, hau. nik esan neban, programa jarri dauela. Ja, nik epentzau nun programakoa jarri zuela, Azteko, hori marka, estaka ez da marka, Pero un condom, no jodas, tú. Eta, Hori kalitatea. hildako katutxoa sartuko dizu fakuan. Enarak esan zigun kondoiek eskolan ematen zituela mitiko sexualidadeko klase horietan. Fijo. Así que... Norbaitek eskolatik ez du ipen eta ez du.